Kaixo, bideo honetan 2007ko ekainean agertu zen ariketa bat egingo dugu, magnetismoarekin zerikusia daukana. Hemen kontatzen diguten azkenean da ariketak ematen digu marrazkia. Dauzkagula lau aria eroela infinitu, hauek biak kanporantza eta hauek biak barrurantza. Eta eskatzen diguten lehenengo gauza izango da, P puntuan, hau da, laukionen erdian, nolako izango den B eremu magnetikoa. Horretarako kontuan gogoratu beharko dugu, ari eroale infinituak zenolako eremu magnetikoa sortzen duten. Lehenik eta behin, gogoratu ari eroale infinituak honela hau bezalako eremu magnetikoa sortzen dituztela, bideo bat daukagu azaltzen nondi datorren baino azaltzen hobeto zer den gauza bakoitza. Orduan, ari eroale kanporantza badoa sortuko duen eremu magnetikoa honen itxura izango du. Kanporantza badoa erlojuaren norantzaren kontra, aldiz barrurantza badoa erlojuaren norantzaren alde. Eta ez bakarrik zirkulo hau, baizik eta, zirkulo kontzentrikoak erdian egingo dituzte. Gure interesez eguna da puntu honetan nolako izango den, pentsatu beharko dugu, honek, hasiko gara honekin. Honek sortuko lukeen indar magnetikoa, eremu magnetikoa puntu horretan, borobila egiten badugu handia, hau bezalakoa fijatzen bagara, puntu honetan gesiaren norabidea izango da justo eskerrera, baina ez eskerrera ona baizik eta puntutxu hauek dituen marraren paraleloa onuntza. Azaltzeko. Lehenik eta baina azten gara, adibidez honekin, ikusten dugu, hau bezalako zirkula egingo duela justo puntu honetatik pasatzen duena. Zirkuloaz, lehen esan dugunez bezala, izango da erlojuaren noranzkoaren kontra, beraz puntu horretan gesiak honelako norabidea eta noranzko izango du. Beraz, B3 izango da I3 erobaleak P puntuan sortuko duen eremu magnetikoaren norabidea eta noranzkoa. Egiten badugu berdina beste honekin, egiten duen zirkula hau izango da, eta just honetan honelako norabidea eta noranzko izango du. Beraz, izango da I4 ari eroaleak sortuko du B4 eremu magnetikoa P puntuan. Hauekin egiten badugu berdina, baina kontuz orain erlojuaren noranzkoaren A alde egin bardugu. Beraz, kasu honetan horrela, beraz B1, horrelako zerbait izango da B3-ren paraleloa. Eta B2-ren kasuan baita ere erlojuaren norabideen alde, horrelako zerbait, eta B2 horrelako zerbait izango da B4-ren oso antzekoa. Beraz, P puntuan horrelako zerbait izango dugu. P1 eta B3 vektorean norabidea eta noranzko berdina daukaten ez batu egiten dira, eta berdina gertatzen da B2 eta B4-rekin. Hauek dauzkagu, galdera da, zelan batu alditugu hauek? Idei bat erabiliko dugu simetria deitzen dena. Fijatzen bazarete, hauek biak egiten dugu eskerrera eta gora, eta hauek biak eskerrera eta bera. Ikusten dugunez, zehatzen bagara vektore hau deskonposatzen vertikalean eta horizontalean, horrelako zerbait lortuko genuke. Fijatzen bazarete, hau deskonposatzen badugu, hau eta hau, eta deskonposatzen badugu, hau eta hau. Galdera da, hauek biak berdinak izango dira? Fijatzen bazarete, jakiteko gesi bakoitzak zenbat balio duen eremu magnetikora joan bargara, bere modulora. Nu0 da konstante bat guztiek izango dute berdina. I intentsitatea, 5 amperetakoa 4 daukate berdina, beraz, momentuz modula berdina. Bi eta pi zenbakiak dira, eta R izango da aria dagoen lekutik P puntu horretarako distantzia. Nola justo zentroko puntu hartu dugun, distantzia guztiak berdinak dira. Horrek esan nahi duena da, B1, B2, B3 eta B4 bere moduluak berdinak izango direla. Hau da, gesi hauen luzera, bere modula berdina izango dela. Beraz, B1 gehi B3 izango da B2 gehi B4-ren berdina. Eta deskonposatzen badugu bere osagai vertikal eta horizontalean, ikusiko duguna da simetriagatik bere osagai vertikala anulatzen dela bata bestearekin, eta aldiz osagai horizontala egiten dena da batu egiten dena. Honen osagai horizontala eta honen osagai horizontala berdinak izango dira. Beraz, eremu magnetikoa kalkulatzerakoan argi daukaguna izango da eskerrera egingo duela eta izango dela gesi honen bikoitzaren balioa. Orain pentsatuko dugu, zelan kalkulatzen dugun gesi edo modulo hori. Esan bezala eskerrera egiten duenez, gu ja dakiguna da B izango dela minus I, eskerrera egiten duelako. Orain kalkulatu behar duguna da modulua. Fijatzen bazarete, B1 gehi B3 dituko diogu B1 errazago izateko, eta honi B2 lau. Hau bakarri da, adierazpena. Eta orduan esan duguna da, bere osagai vertikalak B1 I eta B2 lau I elkar anulatzen direla. Aldiz, osagai horizontalak batuko direla. Beraz, jakin behar duguna da zenbaten B1 3 isa. Egiten duguna da,
B bat iru vektorea deskonposatu osaio vertikal eta horizontalean. Hau trigonometriarekin egiten dugu. Jakin behar dugu horretarako zein den angelu hau. Fijatzen bazarete, hasierako irudian, desken euskala lau, bai, ariak erpinetan jarrita, azkenean angelu hau, hemen agertzen den angelua izango da hau. Eta nola hau 80 gradu usatzen duten eta hau erdi bikaria edo erdi bitzaia ez dakatu oso argi ditzen den, baina izango dira 55 gradu. Beraz, hau eta bestea berdina adierazten dute, beraz, angelu hau izango da hau 55 gradu. Beraz, hau hipotenusa denez eta hauek biak katetoak, jakin dezaket B bat iruren osagai vertikala izango dela hau bider sinu 55 eta osagai horizontala guri interesatzen zaiguna izango dela hau bider kosinu 55 gradu. Beraz, ja badakigu gezi berdeak zenbat balio duen, B bat iru bider kosinu 55 gradu. Gure hauek biak anulatzen dira eta hauek biak batzen dira, beraz gure bukarako eremua izango da bat gehi bestea. Bat hau balio du, biak gehituta emango du honen bikoitza. Eremu magnetiko total izango da 2 aldiz, gezi berde bakoitza, hau balio duena. Beraz, falta zaiguna da B bat iru jakitea, eta B bat iru esan dugu dela B bat gehi B iru. Adierazpen hau erabiliz, kalkulatuko dugu. B bat eta B iru kalkulatu behar ditugu, baina lehen zan dugunez modula berdina daukate. Bai, gauza guztiak berdina daukatenez, modula B iru eta B bat berdinak izango dira. Norabia eta norazko ez berdina, norabia eta norazko gainera berdina. Baina, hau da modula. Intentsitatea ematen digute, R da ez daukaguna. Goratzen baduzu irudian, R izango da aritik puntura arteko distantzia. Triangulua hau osatu dezakegu, hau esaten badigute A dela, triangulu esaterakoan hau izango da A zati bi, hau izango da A zati bi, eta Pitagorasen teoremarekin R kalkulatzeko R karratu izango da parkatu. Hemen bat sobratzen zait, jartzen badut R karratua, ez dut hau jarri behar, hau kanpora. Vale, hori da. Orduan, R izango da R karratu, alde bat karratura, gehi bestea karratura, eta egiten bauzu eragiketa hau baterako zaizue, A zati erro bi. Beraz, R ja dakigu, eta A esaten dute dela 10/-1. Beraz, ja, sartu alditugu datu guztiak. Sartzen ditugu datuak, nu0 da 4pi bider 10/-7, intentsitatea 5 ampere, 2pi bean, eta distantzia orain bertan kalkulatu duguna, A 0,1 denez, bat 10/-1, zati erro bi. Hau guztia egiterakoan, hau batera bazaizue, beraz, B bat eta B iru biek balio dute hau. B bat iru izango da B bat gehi B iru, beraz, hau bi aldiz. Hau bi aldiz izango da bider bi, bider kosinu 55, eta hori izango da gure B totala. Bi hau emetik dator, bi bider B izango da B bat iru, bien batuketa, eta azkenik 0,71 da kosinu 55 gradu. Beraz, badakigu P puntuan, eskerrerako norabide eta noranzkoan, eta modulo honetako eremu magnetikoa izango dugula. Eta gero esaten digu, hurrengo atalean, puntu horretan, ez dakizamateko abiaduraren elektroi izango bagenu, esaten digute nolakoa den abiadura, nolako indarra jasango zuen elektroia puntu horretan, indar magnetikoa kalkulatzea. Indar magnetikoa kalkulatzeko hau da adierazpena, badugu karga, abiadura eta eremu magnetikoa. Orduan, jartzen ditugu zuzenean ekuazioan, goratu karga negatiboa dela elektroia delako, abiadura hau da daukagun, ariketak esaten digu gora egiten duela, beraz J, hau da J, hau izango da minus I, eskerra egiten duelako, beraz minus I eta bere moduloa. Alde batetik zenbakiak, fijatzen bazarete hemengo negatiboa honekin joaten da, beraz jartzen zaigu hau, bider, hau, zenbakiak alde batera eta J eta I bestaldera, zenbaki hauekin egiterakoan hau lortzen dugu, eta J bideri biderkadura vektoriala goratzen bauzue, atzera egin behar dudan ez kara heltzen naiz, baina negatiboarekin atzera egin dudalako, minuska, negatibo horretik jartzen dugu, beraz, indar magnetikoaren vektore izango da minus 6,4 bider 10/-8 K, azkenean, hauek biak planonetan badaude, indar magnetikoa planonetik atera edo sartu behar da, minus K denez, sartu beharko da, beraz izango da vektore bat, izabatekin, horri aldearen barrurantza sartzen dena.